Kopako zozketa egingo dugu. Buenas, vamos a realizar el sorteo de la Copa Vasca Femenina temporada 25-26. Bueno, lehenik eta behin, hasteko, para empezar, mencionar quiénes son los equipos participantes, parte hartuko duten taldeen zerrenda emango dugu. Hirugarren emakumeen refeko taldeak, los equipos de tercera ref femenina, Athletic Club C, Tolosa Club de Fútbol, Añorga Elkartea, Deportivo Alavés, Real Sociedad, Elorrio Club Deportivo, Oiartzun Kirol Elkartea eta Bilbao Artisanak. Eta Emakumeen Euskal Ligatik, de la Copa de la Liga Vasca Femenina, parte hartzaileak, 8 parte hartzaileak, Basauriko Kimuak, Hernani Club Deportibo, Pauldarrak, Landeko Betiko Neskak, Zumaiako, Antiguoko, Anaitasuna eta Sestao River. Vale. Esan bezala, 16 taldek parte hartuko dute, hirugarren mailako 8 taldek eta Euskal Ligatik beste 8. Como hemos indicado, participarán 16 equipos, 8 equipos de tercera ref femenina y 8 equipos de Liga Vasca Femenina. Zozketa egiteko, zozketa puroa da, librea da, hau da, joango gara ateratzen taldeak, eta lehenik ateratzen den taldea izango da etxean jolasten duen lehen taldea, eta ateratzen dugun bigarren taldea izango da lehenengo partiduko kanpoko taldea. El sorteo será puro, iremos extrayendo las bolas y la primera bola será el equipo local del primer partido y la segunda bola será el equipo visitante del primer partido. Y así sucesivamente con el segundo partido, tercero y cuarto. Vale, lehenik eta behin, azaltzea lehenengo egingo dugun zozketa zortzirenak eta laurdenak izango direla. Explicar que el sorteo que vamos a realizar es el de octavos y cuartos, vale? Que se juegan ambos a partido único. Eta gero egingo da beste zozketa bat Final Fourra jolasteko. Y luego será otro sorteo para la disputa de la Final Four. Lehenengo partiduak, bai zortzirenak eta bai laurdenak, los partidos de octavos y cuartos, se disputarán en casa del equipo local, a partido único, vale? Etxeko taldearen zelaian jolastuko da partidu bakarrean. Eta Final Fourra Durangon Tabiran izango da. Y la Final Four será en Durango en Tabira. Aurreko urteetan bezala, como los años anteriores, ostiral arratsaldean partidu bi, el viernes a la tarde dos partidos, las dos semifinales, eta igande goizean finala. Y el domingo por la mañana la final. Vale, datak, dakigun bezala, las fechas, como sabemos, zortzirenak, octavos, maiatzak 10, 10 de mayo. Laurdenak, cuartos, 17 de mayo, maiatzak 17. Eta Final Fourra, la Final Four, el fin de semana del 22 y 24 de mayo, ¿vale? El fin de semana 23 y 25, si no me equivoco. Vale. Bueno, zozketarekin hasiko gara, vamos a empezar con el sorteo, eta lehenengo partidaren etxeko taldearen izena aterako dugu. Vale? Bueno, lehenengo partidaren etxeko taldea izango da Tolosa Club de Fútbol, lehenengo partidaren etxeko taldea. Maialenek aterako du lehenengo partiduko kanpoko taldea. Añorga Kirol Elkartea. Beraz, lehenengo partida Tolosa Añorga izango da. Bigarren partiduko etxeko taldea Hernani. Vale, bigarren partiduko etxeko taldea Hernani. Eta bigarren partiduko kanpoko taldea Deportibo Alavés. Deportibo Alavés. Hirugarren partiduko etxeko taldea Basauriko Kimuak. Vale? Eta hirugarren partiduko kanpoko taldea Bilbao Artizarrak. Bilbao Artizarrak. Beraz, hirugarren partidua, Basauriko Kimuak, Bilbao Artizarrak. Laugarren partidua, etxeko taldea Anaitasuna Club Deportibo. Beraz, laugarren partiduko etxeko taldea, Anaitasuna. Eta laugarren partiduko kanpoko taldea Oiartzun Kirol Elkartea. Ba, Anaitasuna, Oiartzun Kirol Elkartea laugarren partidua. Bosgarren partiduko etxeko taldea Athletic Club C eta bosgarren partiduko kanpoko taldea. Erandioko betiko neskak. Erandioko betiko neskak. Ba. Seigarren partiduko etxeko taldea. Antiguoko Kirol Elkartea eta seigarren partiduko kanpoko taldea. Elorrio. Elorrio. Antiguoko Kirol Elkartea, Elorrio. Eta zazpigarren partiduko etxeko taldea Real Sociedad C eta zazpigarren partiduko kanpoko taldea Sestao River. Sestao River. Eta azkenengo partiduan etxeko taldea Pauldarrak zortzigarren partiduko etxeko taldea eta zortzigarren partiduko kanpoko taldea, el equipo visitante del octavo partido, que se enfrentará al Pauldarrak. Zumaiako. Zumaiako. Beraz, zortzirenetarako zozketa, lehenengo partidua Tolosa Añorga, bigarren partidua Hernani Deportibo Alavés, hirugarren partidua Basauriko Kimuak Bilbao Artizarrak, laugarren partidua Anaitasuna Oiartzun, bosgarren partidua Athletic Club Erandioko Betiko Neskak, seigarren partidua Antiguoko Kirol Elkartea Elorrio, zazpigarren partidua Real Sociedad Sestao River eta zortzigarren partidua Zumaiako. Laurdenetarako, ¿vale? Dichos los enfrentamientos de octavos para cuartos, los enfrentamientos, como se indica en la circular, será el vencedor del primer partido contra el vencedor del segundo partido, ¿vale? Ejerciendo de equipo local, por el orden del sorteo, el ganador del primer partido, ¿vale? Esan bezala, laurdenetarako zozketa egin denez, lehenengo partiduko irabazlea jolastuko du bigarren partiduko irabazlearen aurka. Eta lehenengo partiduko irabazlea izango da etxeko taldea. Berdin, hirugarren partidua eta laugarrenaren partiduaren artean. Hirugarren partiduko irabazlea izango da etxeko taldea eta laugarren partiduko irabazlea kanpoko taldea. Berdin bosgarren eta seigarren partiduekin eta berdin zazpigarren eta zortzigarren partiduekin. ¿Vale? En cuanto a la eliminatoria de cuartos, el orden del sorteo de esta eliminatoria de octavos determina el orden de los partidos de cuartos, siendo siempre el equipo local el vencedor del partido 1 y el visitante del vencedor del partido 2, el local el vencedor del partido 3 y el visitante del vencedor del partido 4, el local el vencedor del partido 5 y el visitante del 6, y el local el vencedor del partido 7 y el visitante del 8. ¿Vale? Gogoratzea zirkularra orain bidaliko dizuegula klub guztiei, recordaros que os enviaremos ahora la circular a todos los clubes, se recoge también todo el tema relacionado con los árbitros, epaileekin zer ikusi guztia, hiru epaile egongo dira, kopan, habrá tres árbitros en la copa, eta bueno, zirkularran dekozue araudiarekin zer ikusi dagoen guztia y en la circular tenéis todo aquello que necesitáis sobre la normativa. Eta printzipioz hau esango litzateke, Final Fouraren zozketa egin arteko, partiduen zerrenda. Hasta realizar el sorteo de la Final Four, este sería el orden de los partidos realizado de la Copa Vasca Femenina, tanto de octavos como de cuartos. Eskerrik asko.